Sundi Arrizabalaga. Martxoan gure herrian gertakariak ugari, 24 urterekin agur ile gorriari. Alberto Badiolata, Javi Elun Zendieri, doluminik beroenak, haien utza da nabari, haien utza da nabari. 500 besarkada musu, San Inazio auzoari, herritar kaltetu baten, ahotik nabil kantari, mila esker denagatik, udaleko taldeari, ez daukatitzik txaloak, Ondarruko herriari, ez daukatitzik txaloak, Ondarruko